Kaixo, orain ikusiko dugu selfie ikaslentzako. Ikusten duzuenez, sartzen garenean web orrialdean, oraindik item batzuk ez daude euskaratuta, hemen goian agertzen die selfie para el alumnado, hori gutxi barru egongo da euskaratuta, azalpenak bai, badaude euskaraz, eta galderak eta itemak ere bai, Baina, aurrera jarraitzen dugunean, ikusiko ditugu galderak blokeka daudela. Bai, lehenengo blokea azpiegitura, ze teknologia dago eskuragarri gure ikastetxean. Behan agertzen dira galdera batzuk, eta umeek erantzungo dute batetik bostera, edo ez badakite erantzuna, eskumako botoi horri. Ondo? Hauek dira oinarrizko galderak, oinarrizko galdetegia. Egokitu aldugu, gehitu alditugu galdera gehiago, hautazko galderak, deitzen direnak, edo gu geuk sortu aldugu galderaren bat, nahi badugu gure ikaslentzako. Hurrengoa sakatzen dugunean, ikusiko dugu bigarren blokeko galderak. Bigarren blokean galdetuko digute ea nola erabiltzen dugun teknologia gure eskolan. Umeek berdin egin behar dute, batetik bostera, edo eskumako botoia ez badakite erantzuna. Esaten dute selfien, 9 urtetik gora pasatzeko galdetegia. Igual zuek baloratu behar duzue, ea komenigarria den, ea zuen umeak prestatu da daude hori egiteko, ea zuen ikastetxeko azpiegitura egokia da hori egiteko, edo bakarrik 5. eta 6. mailan hor badaukegu infrastruktura, eta umeek nahiko trebatuta daude galdetegia hauek egiteko. Bai? Batez ere, igual laguntza pixka bat behar dute galderak ulertzeko. Aurrera jotzen badugu, 3. blokeko galderak zertarako erabiltzen dugu teknologia gure eskolan, hor ikusten dugu, berdin, batetik bostera, eskumako botoia ez badakite, hemen bakarrik agertzen da galdera bat, baina horregatik igual gehitu behar dugu zer. Eta 4. blokean, zer ikasten du teknologia erabiltzen dudanean, gauza bera, batetik bostera. 5. blokean, datu batzuk eskatzen dizkigute estatistikarako bakarrik. Ez da inon agertuko, ez dute zer publikatuko. Iten batzutan, galdera bat baino gehiago aukeratu aldugu. Bai? Ikastetxetan, hor jartzen duenean, desplegableak daude, aukeratzen dute bat, bai? Inoiz ez, noiz behinka, hori aukeratzen dute, eta urrera. Urrengoan, 6. azkenengo atalean, eskatzen digute, balorazio bat. Seritzi, bai? Baloratzen dute, batetik 10, eta idatzi aldute, zer. Hau daga selfie galdetegia ikaslentzako. Eskerrik asko, gero arte.